creo que me toca empezar. Nire unea da, egia da, oraindik ez garela epeldu, baina ordubiak dira, eta ni saiatuko naiz, apur bat, memoriaz laburbiltzen zer puntu aurkeztu ditugun mahai inguru hauetan. Ere, segurtasunari buruzkoa izan dugu, zehazki bizikidetza, kohesio eta segurtasuna hiri ingurunean 5 minutu ditut apur bat azaltzeko zeintzuk diren ondorio nagusiak. Lehendabizi, idea bat landu dugu, ideia bat. Hau da, zergatik lortzen ditugun kontzeptu hauek. Eta norbaitek aipamena egin duea egokia edo komenigarria den ideia hauek batzea. Hau da, bizikidetza, segurtasuna eta kohesioa debate edo eztabaida berean. Baina ondorio bat atera dugu, ideia bat, eta jardunaldi osoan zehar izan dugu. Eraikuntzaren sentsazioa, segurtasunik eza, eta bizikidetasun arazo horiek, arazo bihurtu baitira, ez da hain naturala, ez da hain ohikoa. Zer da arazo bat, zer da segurtasun arazo bat, zer da bizikidetza arazo bat, eta zer da zailtasun edo kohesio arazo bat. Hori guk eraikitako edo sortutako zerbait da. Eta mailan izan ditugun hitzartzeetan ikusi dugu eraikuntza edo sorkuntza hori ez datorrela bat errealitatearekin eta datuekin. Iruditzen zait hori dela funtsezko elementuetako bat, izan ere askotan segurtasun antolatzen duten politikei erreferentziak egiten zaizkie, baina batzuetan mugak zehazten dituzte, adibidez zer onartu daitekeen eta zer ez den onargarria. Eta nolako izan behar duen hiriak edo herriak edo eskualdeak. Eta hori definitzeko dugun modua. Nola egon behar den, nork egon behar duen gune horietan, eta abar, baltzer espazio publikoan. Orduan definituko dugu zer den segurtasun arazo bat, bizikidetza arazo bat, eta kohesio arazo bat. Eta noski politika publikoak ere ez hartzen ditugu. Bi ardatz nagusi izan ditugu gure mahai inguruan, alde batetik aztertu dugu zer diren segurtasun arazoak, nola sortzen diren. Irungo alkate Andreak ere, Cristina Labordak, azterketa zehatzago bat egin du eta azaldu du zer tresna ditugun eta ze politikari diren garatzen Irunen. Ez zuzen ere, premia horiei erantzun emateko, kudeatzeko segurtasuna adibidez. Eta Kristinaren hitzartzea beste batekin lotuko dut, hain zuzen ere, nik atera dudan ondorioa edo ideia, eta nik uste dut kamiseta batean idatzi eta jantziko nukeela, Ane Bianak aipatu du, askotan aipatu dugu, politika sozial honena enplegua dela, eta Ane Bianak esan du politika honena, segurtasun politika honena gizarteratzea dela. Eta nik uste dut guztiok tatuatzeko moduko esaldia dela. Segurtasun politiketan pentsatzen dugunean, kohesioa pentsatzen dugunean, bai alderdi praktikotik, udaletxe batek egin dezaken lan batetik, edo gogoetatik abiatuta, zergatik ditugun segurtasun arazo hauek, askotan ikusten ditugun arazoak, zera dira, gizarteratzea falta da, aukera materialak falta dira, eta beste hainbeste. Gai garrantzitsu bat aipatu dute, eta nik uste dut ondo azaltzen duela gaur egungo egoera. Hain zuzen ere, agenda mediatikoa, gizarte agenda sortzen da, beldurretik abiatuta. Eta horrelako, badirudi mezu batzuk sinisteko ohitura dagoela, eta mezu horiek politikoki eta mediatikoki daude sortuta. Ainara Villanok oso ondo azaldu du segurtasunaren mezua, partidu oso zehatz batek ezartzen duela Eusko Parlamentuan, kasu honetan Eusko Legebiltzarrean, Vox da, partidu edo alderdi hori. Eta komunikabideen kontuare aipatu dugu, izan ere, arazo asko oso kezkagarria dira biztanleriarentzat, baina ez dute hainbesteko eraginik edo alderantziz. Beldurra aipatu dugu, ziurgabetasuna, Cristina Labordak aipatu du uste dut, pertsona batzuek duten gutxi hori galtzeko beldurra dutela, eta horrek azaltzen duela mezu polemikoak, edo,
horrelakoak erosteko joera hori, izan ere ez dator beti bat, errealitatearekin, mezu hori. Eta beste gai bat ere aipatu dugu, hau da nik aipatuko dudan azkena, eta zer ikusia du pertsonen profilekin, da, zer pertsonei egozten diegun segurtasunik eza. Eta profila oso argia da, gizonezkoak dira, gazteak dira, migratzaileak dira eta pobreak dira. Eta beraz, pertsona horiei egozten diegu segurtasun eza. Eta hain zuzen ere, migratzaileekiko segurtasun eza aipatu dugu, eta askotan pentsatzen dugu pertsona horiek sortzen dituztela arazoak, baina migratzailea baino are gehiago arazoa maskulinitateena da, gaizki ulertutako maskulinitateena. Eta nola lantzen ditugun gazteek dituzten arazoak, eta nola lantzen ditugun pobrezia egoerak. Gizonezkoak dira, gazteak dira, migratzaileak dira, eta pobreak dira, baina datu bakar hartzen dugu, migratzaileak direla. Eta datu horiek aipatu dira, mailan zehar, ez dakit norbaitek eskua altxata zerbait esan nahi duen, ez dakit, ez hori ez da laburpen egokia izan, baina nik uste dut hau izan dela garrantzitsuena. La sesión... Ondo, etxe bizitza politika eta gizarte kohesioi lotutako saioan, oso alderdi garrantzitsuak aipatu ditugu, eta guztioi gomendatzen dizuet bideoa ikustea gerora. Eta lehenik eta behin aipatu dugu diagnostikoa oso zehatza dela, oso argia da, metodo ugari daude, eta ez da beharrezkoa gehiago sakontzea, badakigu zein arazo dugun gaur egun, ezin dugu arrazoizko etxe bizitza lortu, eta beste neurri batzuk ere ezagutzen ditugu, ezta? Zer neurri aplikatu daitezkeen, eta helburua beti jakina da. Etxe bizitza sare sozial bat lortzea edo osatzea, babesa duen edo babesezko etxe bizitza izan dadin, hainbat modalitetan, ezta? Izan daiteke agian arrazoizko alokairua, agian babeseko etxe bizitzak, baina kontuan izan behar dugu beti etxe bizitza babestua mantendu behar dugula gakoa delako. Bestalde, etxe bizitzaren erabilera ere aipatu dugu, adibidez, bizi proiektuak sortzeko erabilera eman nahi diegu etxe bizitzei. Eta ideia hori izan dugu buruan, hain zuzen ere erronka berriak txertatzea. Adibidez, zainketen alderdia. Eta ikuspegi estrategiko hori buruan, noski etxe bizitzak sortu behar ditugu, baina epe luzera komunitatea sortzen jarraitu behar dugu. Puntu horretatik abiatuta, hainbat tresna aipatu dira, adibidez Javierrek hainbat tresna aipatu dizkigu oso askotarikoak, eta egoeraren arabera abarkatu egin ditzakegunak, ahalik eta anitzen izan daitezen. Eta neurri horiek uztartuz, erresilienteagoak izango gara eta hobeto erantzungo diegu premiei. Epe luzera hainbat tresna daude, ezagunak dira. Etxe bizitza hutsak mobilizatzea, salerosketa eta beste hainbeste. Eta badaude beste tresna batzuk, epe laburrera edo motzera, adibidez, tentsiozko merkatuko guneak, diru laguntzak eta beste hainbeste aipatu ditugu. Eta neurri guzti hauen artean, asko aipatu da, eragile operadoren aniztasuna, ezta? Hau da, etxe bizitza babestuko sare zabal bat sortzea noski, baina eragileen ekosistema bat sortzea, haiek eragina dutelako honetan. Bai zerbitzu publikoei dagokienez, bai lankidetza publiko pribatuari dagokionez, hirugarren sektoreko jendea, kooperatibak, fundazioak eta beste hainbeste. Elementu ugari erabil daitezke eta asko aipatu dugu saio osoan zehar, berrikuntza bilatzea, aliantzak sortzea, eta neurri horiek sistema publikoetatik eta beste tresna askorekin uztartzea, adibidez, eremu publikoan edo hirugarren sektorean. Euskal eredua ere aipatu dugu, adibidez, alokabide erakundearen eskutik, eta Kataluniako ereduare aipatu dugu. Izan ere, beste ekosistema bat aurkeztu digute, eta hain zuzen ere aipatu dute, lankidetzako publiko
pribatu dutela, erakunde dituzela, fundazioak dituztela. Hemen ere, EAEn edo Euskadin formula berriak aztertzen ari gara, beti ere ikuspuntu horretatik. Eta beste hainbat neurri ere aipatu ditugu. Beste puntu bat ere bai, aipatu dugu sarbidea beharrezkoa dela, baina garrantzitsua da egonkortasuna ere bermatzea, hau da, behin etxebizitza bat lortuta bermatu behar da, hor prozesuak jarraituko duela, izan ere pertsona askok sarbidea lortzen dute, baina gero oztopo ugari dituzte gizarteratzeko. Eta beraz, akonpainamendu edo laguntza lan hori ere egin behar da. Etxebizitzaren alderditik, baina gizarte arloko beste alderdi batzuk uztartuta. Adibidez, ibilbide mistoak sortzeko, eta noski hirugarren sektorearekin lankidetzan. Esan bezala, etengabe aipatu dugu aliantzak bilatzeko jarduera hori. Etxebizitza sarea sortzeko noski eta baita laguntza emateko pertsonen bizi ibilbideetan. Eta azkenik, aipatu nahi nuke, egia da ez dela gehiegi sakondu gai honetan, baina finantzak eta ere aipatu dugu, momentu jakin batean aipatu dugu, askotan diskurtso bat erabiltzen dugula, ezta? Etxebizitzak izan behar duela ongizate sistemaren zutabeetako bat, edo oinarrietako bat, eta horrek inbertsioak eskatzen ditu, eta baita finantzak eta sistema bat ere, adibidez osasunak duen moduan. Eta honek esan nahi du, kapital publikoko merkatuan epe luzerako inbertsioak egin behar direla, eta pribatuari dagokionez ere horretan lanean aritu behar dugu edo jarraitu behar dugu, eta saiatu behar gara konbentzitzen inbertsioak egin behar direla, agian errentagarritasun gutxiagokoak izango direla, baina segurtasun handiagokoak direla, eta hori interesgarria izan daiteke sektore pribatuarentzat, hain zuzen ere guztion arteko ekosistema hori eta lankidetza horiek sustatzeko. Eta hori izan da guztia. Bueno, pues yo también, como Sara... Ondo, Sarak eta Josebak esan bezala, gomendatzen dizuet gure saioko, gure tailerreko bideoa ikustea, izan ere oso interesgarria izan da. Eta, bueno, hasieran hurbilketa bat egin dugu, Roberto San Salvadorrek egin digu, eta hasieran beldurra ematen zuen, izan ere, errealitatea azaldu digu, ez da, gure egungo errealitatea. Eta mundu bat azaldu digu, ez da, mundu mailan, arazoak ditugu. Eta horrek ziurgabetasun ez da sortzen du, xenofobia, desberdintasuna, klima aldaketa, eta elementu guzti hauek, esan bezala, oso egoera konplexuak sortzen dituzte. Eta horiekin bizi behar dugu, horiek pairatu behar ditugu. Baina ikuspegi horretaz gain, izan ere beharrezkoa da ikuspegi hori, ez da, testu ingurua ulertzeko. Eta apur bat premietara egin dugu salto gero. Konturatu gara, egun horiek sortu behar ditugula, izan ere mundu mailan egun horiek sortzeko beharra sortzen da, hurbiltasunetik, tokiko mailatik, eta horrek aukera ematen digu, hain zuzen ere, sare berriak, esan bezala, sortzeko. Kapitalismo honek, bizkortutako kapitalismo honek sortzen dituen arazoei aurre egiteko. Eta hainbat pista edo hainbat ohar eman dizkigu, bertan lan egiteko, adibidez, talentua zaintzea. Askotan esaten dugu talentu guztiak zaindu behar direla, ezta? Tokiko talentua, emigratzailearena, globala, talentu guztiak ez den finean. Bestalde, erreferentziak bilatzeko beharra, pertsona sortzaileak, enpresa buruak. Eta interesgarria iruditu zait, aipatu duelako pertsonok dugun eragina gu erabiltzaile eta kontsumitzaile gisa. Hau da, adibidez, erosketa aukerak ditugu, nola eragin dezakegu gure erosketa erabakiekin, ezta? Pixka bat edo maila txikian izan daiteke, baina merkatuaren ibilbidea aldatu dezakegu. Bestalde, finantzak eta funtsak ere aipatu dira, tokiko mailan noski, eta deialdia egin du edo deia egin du besan da, apur bat gure aurrezkiak izan ezkero noski, funts solidario batean sartzeko,
eta ez errentagarritasun gehien ematen digun funts horietan sartzeko, ez? Nolabaiteko norbanakoaren kontzientzia lortzeko deia egin du. Eta ikuspegi honen ondoren apur bat lur hartu dugu, eta oso baliagarria izan da, lortu dugulako, bi alorretan lur hartzea, tokiko bi alor, Bilbo eta Donostia. Eta bertan ikusi dugu zer jarduera egiten ari diren, adibidez, enplegu eta tokiko garapenaren arloan, hain zuzen ere, hurbileko elementuekin zerikusia dutelako, ezta? Hau da, talentu guztiak sustatzea, eta emaitza ematea mundu mailako erronkei adibidez zahartzea. Edo ekonomia zirkularrari nola eman erantzuna, klima aldaketari beste erantzun bat ere ematea. Eta beraz, bi hiri ikusi ditugu, Bilbo eta Donostia, ez naiz posizionatuko, ez dut nire iritzirik emango, biak lan ederra egiten ari dira. Hain zuzen ere, tresna hauek hurbileko mailan erabiltzeko, enplegu planetan erabiltzeko, eta erantzuna eman alizateko egoera honi. Eta hain zuzen ere, aukera ematea jendeari, kanpoan dagoen jendeari enplegura sartzeko. Izan ere, ulertu behar dugu enplegua bakarra dela. Eta elementu bakarra esan bezala, gizarteratzerako. Eta zalantzari gabe, eztabaidan zehar ere aipatu dugu ze garrantzitsua den etxebizitza. Izan ere, gaur egun, enplegua beharrezkoa da, baina batzuetan ez da nahikoa. Izan ere, adibide bat aipatu dute, Donostian enplegua lortu duen pertsona bada, baina zailtasuna du Donostian etxebizitza bat lortzeko. Eta noski elementu hau garrantzitsua da eta zeharkako gaia da, baina lantzen ari gara. Nik uste dut gai hau lantzen ari garela, pixkanaka, abiadura hartzen ari dela. Eta nik uste dut benetan sinesten dugula gure arlo hauetan, ezta gizarteratzea aipatu dugu, eta beti aipatzen dugu etxebizitza horrelako gaietan. Eztabaidatxo bat ere izan dugu, ez dugu denbora asko izan ere, landa eremuari ere hitz egin dugu, landa eremuari buruz. Eta bertan Robertok proposamen bat egin digu, kontzeptu bat berreskuratzea, euskal hiria berreskuratzea. Hain zuzen ere, izan ere ulertu behar dugu, batzuetan, desberdintasunak ez direla inbesterako herri batean edo hiri batean egoteri dagokionez. Batzuetan, hirian bertan urrun egon gaitezke adibidez, jarduerak gertatzen diren lekuetatik edo erabaki lekuetatik oso urrun egon gaitezke, eta batzuetan herrian egoten garenean baino urrunago. Herrialde txikia gara eta elkarri lotuta gaude eta konexioan lan egin behar dugu. Ez ere mugikortasuna ere aipatu dugu. Gai izatea elkarrekin hobeto konektatzeko. Baina esan bezala euskal hiriaren kontzeptua edo proposamena, nik uste dut baliagarria dela hainbat politikari buelta emateko, ez da berriro pentsatzeko. Eta gero, Richardek oso ikuspegi interesgarria eman digu. Ikusten dut hemen gure aurkezleak polizia txarroiek sartzen ari direla, ez da? Eta, esan bezala, tokiko mailara hurbildu da, udaletxe baten ordez, erakunde batetik. Esan bezala, Reas Euskadiko presidentea da, eta lankidetzan aritzen dira, ez da ekonomia sozialaren arloa, ekonomia solidarioa aipatu dute, eta hiruzpalau esperientzia aipatu dizkigu, oso interesgarriak, horietako bat adibidez inklusio mailarena da. Departamentuan egiten ari gara, eta esan bezala, alderdi pribatutik, hirugarren sektoreko alderdi horretatik ere garrantzitsua da alor honetan lan egitea, eta esan bezala apur bat lur hartzea. Eta horrela ikusiko dugu zer ekintza egin behar ditugun. Isilduko naiz, sekulako begirada bota didate, baina esan bezala gomendatzen dizuet bideoa ikustea, zuzen ere, oso saio interesgarria izan delako, eta niri behintzat interesgarria iruditu zait. Eta kitxo,
Oso ondo, ondorio horiek hartuko ditugu. Y con esa idea de... Ideia horrekin, ez da, sarea ehuntzearen ideia horrekin emituko dugu. Mikel Torres lehendakari ordeari eta ekonomia lan eta enplegu sailburuari eskatuko diogu estenatokira igotzeko, zura hitza nahi duzunean. Te toca el paseillo ahora, Mikel. Txoa ematea tokatu zaizu, Mikel. No, Dios me libre. Bueno, pues eguerdion, guztioi eskerrik asko etortzeagatik eta parte hartzeagatik. Lo primero, comenzar agradeciendo sinceramente a... Eta behin, eskerrik asko guztioi parte hartzeagatik. Sentitzen dut ezin izan dudalako goizean hemen egon, izan ere, apur bat, ekaitz perfektua tokatu zaigu, ezta? Galderak batu dira, lehendakaria ez zegoen hemen, eta hain zuzen ere, lortu dut Javierren debatera lortzea edo iristea, eta moderatzaile lan egin du hain zuzen ere, eta oso interesgarria izan da. Nik uste dut, etxe bizitzari buruz esandako guztia oso interesgarria dela, erabat landu behar dugu, baina nik uste dut merez izan duela saio hau egiteak. Eta oso laburra izango naiz, orduak dira, eta eskerrik asko beraz guztioi parte hartzeagatik, zuen esperientzia partekatzeagatik, eskerrik asko erakunde sozialei, akademiaren munduari, instituzioei, esan bezala erakundei, azken finean egunero lan egiten duzue politika publikoak lantzeko, guri gustatzen zaigu zuekin lantzea politika hauek eta benetan horrela egiten zaie pertsonei. Eta gaur egungo edo gaurko jardunaldi honi esker, ziur dugu, hain zuzen ere, gizarteratzea edo inklusioaren ideia badakigu ez dela erreza, eta ez dela inertziaz bakarrik gertatzen. Izan ere, gizarteratzea ez da ekonomiaren emaitza, izan ere guztiok kolektiboki egin behar dugu lan, eta horrela elkarrekin lortuko dugu aurrera egitea, ez modu isolatuan, eta noski erabaki politikoek ondorioak dituzte, eta denboran zehar iraun behar dute. Helburu jakina dugu, inor ez dadin atzean geratu. Gure gizarte modernoa nahi badugu, inork ezin du atzean geratu, esan bezala. Ezin dugu norbait albo batean edo alde batera utzi. Eta hori da gure departamentu edo sailaren helburua. Izan ere, lehiakortasuna lortzeko alderdi guztiak landu behar ditugu. Ezin dugu ekonomia solidario bat izan, gizartearen alderdi bat sistematikoki aukeretatik at edo kanpo gelditzen bada. Eta horregatik ideia oso argia dugu, hori iruditzen zait niri behintzat, eta gustatuko litzaidake zuekin partekatzea ekonomiak eta enpleguak pertsonen bizitza hobetu behar dute. Eta hazkundeak zentzua izango du soilik hobekuntza egiten badugu egunero eta herritar guztiontzat. Eta hori da gure konbikzioa, argi dugu. Hori da gure politika guztien ardatza. Guretzat enplegua funtsezkoa da, ez da osagarri bat, eta paradigma hori beti kontuan izaten dugu gure lanean. Eta horregatik noski inklusio eredu honena garatu nahi dugu. Eredu hori ez dadin mugatu, zaurgarriak diren horiek babestera, baizik eta gai izan dadin benetako aukerak sortzeko, bizi baldintzak hobetzeko, enplegu duina sortzeko, eta autonomia sustatzeko. Eta hori da, hain zuzen ere, arautegien helburua. Dena lege bihurtu behar da. Parlamentutik igarotzen dugu eta egunerokotasunean lan egiten dugu. Diru sarrerak bermatzeko legea ditugu, adibidez, enplegurako eskubidea ere aitortzen dugu, baita inklusiorako eskubidea ere, eta enplegua sortzeko eskubideak ere. Eta esan bezala, konbizio sendoa dugu, konbizio politikoa bereziki. Oda, ezin gara mugatu babestera, baizik eta ekitera ere, ekin ere egin behar dugu. Beste administrazio batzuekin lankidetzan eta noski gizarte erakundeekin lanean. Eta aukerak sortzea, pertsona bakoitzak bere bizibilbidean aurrera egiteko. Hori da gure lan ildoa, gure egunerokotasunean. Lurralde inklusiboak aipatu dituzue, baita aliantzak ere, eta bereziki
horiek koordinatzeko lana ere. Inklusioa ez da politika bakar bat edo erakunde bakar baten lana, kooperazioan sortzen da, lankidetzan, erantzukizunak partekatu behar ditugu, eta ulertu behar dugu auzoetan ere inklusioak bere eragina duela. Gizarte demokratiko eta justua garela uste dut, eta horregatik ezin dugu normalizatu biztanleriaren zati bat etengabe esklusioan edo bazterketan erortzea. Inklusioak izan behar du gure agenda publikoaren eragina edo erdigunea, eta estrategikoa da gure bizikidetza sustatzeko, gure demokrazia indartzeko eta gure etorkizuna bermatzeko. Zerbait lortu badugu jardunaldi honetan, hain zuzen ere, zuek partekatutako guztia da, informazio guzti hori sintetizatu eta politika publikoetan aplikatu behar dugu. Ez da guztioekin egingo dugu lan hori. Eta hortxa ari gara, lanean gonbidatuta zaudete, noski hankasartuko dugu noiz behinka, sentitzen dut, baina horretarako arazoak konpontzeko. Eskerrik asko.